Arratsaldeko 5:47 atzo hasi zen B-serieko Mastersa, baina hainbat arazo tarteko ez genuen grabatzerik izan, eta horregatik gaur egingo dugu bai atarikoa eta bai pronostikoa, naiz eta atzo Amianok eta Gabirondok 10, Rekaldek eta Morga Etxebarriak 22 egin zuten Amorebi eta Etxanoko pilotalekuan. Hori dela eta gaur atarikoa eta pronostikoak egingo ditugu, eta lehenik eta behin gogoratu ezagun 7 bikote izango direla, ligaskan denek denen aurka jokatuko dute, ondoren lehen lau honenak sailkatuko dira finalerdietara, eta finalerdietan lehenengoak laugarrenaren aurka eta bigarrenak hirugarrenaren aurka jokatuko dituzte finalerdi klasikoak, eta ondoren finala urriaren 3 Zaiako Mimetiz pilotalekuan izango da. Hauek esan da, aurkeztu ditzagun 8 bikoteak, eta ondoren halakoetan egin ohi dugun moduan sailkapenaren arabera aztertzen joango gara, bikote bakoitzak guk uste dugun sailkapenaren arabera, batetik 7 kasu honetan. Hauek dira 7 bikoteak: Amiano Gabirondo, Jaka Eskuza, Murua Eskiroz, Peio Etxeberria Landa, Peña Loza, Zabala Morga Etxebarria eta Zubizarreta laugarrena eta bikuina. Egia esan, hasiera batean eta lehenengo begiradan behintzat, txapelketa irekia espero da. 7 bikote bikain, baina badakizue udara aldakorra izaten da, partida asko jokatu behar izaten dituzte pilotariek, batzuek hainbat jardunaldi utzi egin behar izaten dituzte lesioen ondorioz hala beharrez, beste batzuek berriz lehen mailan jokatu behar izaten dutelako, hemen ere pentsatzen dut denetik izango dela, eta jada lehen jardunaldi honetan ere hori badaukagu, eta horregatik hasiko gara. Banan bikote bakoitzaren analisia egiten. Lehen postuan Peio Etxeberria eta Landak osatzen duten bikotea ikusten dut. Dena ondo bidean Peio Etxeberriak jokatuko du, igandean Barakaldon, baina gaur ere Bianan jokatu egin beharko du, Altuna eta Imazen aurka. Izan ere, hasiera batean, hori ondoren esango dugu, Masters nagusiko atarikoan, baina hasiera batean Dario zen jokatzekoa, Zabalak jokatuko du haren ordez, Zabala ere eskuetako arazoekin edo da, eta horren ondorioz, jardunaldi honetan, Peio Etxeberriak jokatuko du. Eta pentsatzen dut, igandean ere, Barakaldon, bikotearen estreinuan, izango dela Peio Etxeberria. Hala ere, handiko bikotea osatzen dute. Atzean Unai Landa badakigu, zenolako mailan dagoen, ikusiko dugu ea orain udan partida asko jarraian jokatu behar dituzten honetan zer moduz aritzen den Oiartzungo atzelaria, baina palanka luzeko pilotaria izaki Peiori ere aurrean aukerak sortuko dizkio. Peio ere goi mailako pilotaria da, joan den urtean Morga Etxebarriarekin finala jokatu zuen B-serieko txapelketa honetan, eta horregatik eurak ikusten ditut lehen postu horretan. Bigarren postuan Jaka eta Eskuza ikusten ditut, iruditzen zait maila altuko bikotea osatzen dutela bi hauek, egia esan Arkaitz Eskuza azken bolada honetan pare batetan edo ikusteko beta izan dut, eta ongi ikusi dut, arazo guztia gaindituta eta bere mailara itzultzen ari dela ematen du, kolpe luzeko pilotaria, aireko jokoa ere bikain menperatzen duena, eta atzean Eskuzak agintzen badu, aurrean Jaka oso arriskutsu dago une honetan eri Jaka, eta hori bikoteak baliatu beharra dauka une hori, Jaka momentu bikainean dagoela jakinda. Hirugarren postuan Amianok eta Gabirondok osatzen duten bikotea ikusten dut, egia atzo galdu egin zutela, baina sekulako bikotea iruditzen zait eta nabarmen gora egingo duena. Biak adinkideak dira, aspaldian ezagunak, gainera klub berdinean aritutakoak ere, Tolosako Aurrera klubean hain zuzen ere, asko ezagutzen dute elkar, eta atzean arkaitzi aukera errak ematen ari dira, San Ferminetan naiz eta
lehen partida irabazi zuten, baina ondoren ligaxkako biak ez zituzten irabazi. Hala ere maila ona eman zuen Arkaitzek zenbait unetan eta jakinda gainera Jaka eta Mariezkurrenaren aurka zenolako testu ingurutan aritu beharre izan zuen, ez, bezperan jokatuta, beti atariko batek sortzen duen tentsio horren barruan, baina hala ere ongi erantzun zuen, naiz eta partida galdu zuten, eta aurrean Amiano, egia da azken bolada honetan emaitzek ere ez diotela asko laguntzen Irungo aurrelariari, baina hau ere ahal handiko pilotaria da, ezkerrez zulo ikeragarriak iregitzen dituena, eskuinez ere pixkanaka defentsan hobetzen ari dena, eta bikote interesgarria osatzen dute hauek. Laugarren postuan, Peña bigarrena eta Loza ikusten ditut. Peñak erakutsi du beserian San Ferminetan pilotari ikeragarria dela, lehen mailako pilotaria dela, baina oraingo honetan beserian Carmelo Lozarekin aritu beharko du. Carmelo Lozak txapelketa luze hartan Dariorekin batera beserieko binakakoan txapelketa zinez bikaina egin zuen, partida oso onak, baina azken txampan falta izan zitzaien ez finalean sartzea. Hala ere bikote interesgarria osatzen dute. Atzean Lozak bermea emango du, egia da Peña ez dela ez, batez ere eskuinez eta askotan jokatu behar badu, ez dela atzelariari gehien laguntzen dion pilotaria. Hala ere aurrean zuloak baditu Peñak abaguneak bikain baliatzen ditu, eta atzean Lozak bermea ematen badu, bikote ona osa dezakete eta funtzionatu dezakeena. Bosgarren postuan Murua eta Eskiroz ikusten ditut. Aurrean Ander Murua nabarmen goraka datorren pilotaria da. Josu Eskiroz ere beti bere lekuan dagoena, bermea ematen duena, kolpez ez du hautsiko bikote honek, baina lana proposatuko du biek ala biek aparteko defentsa baitute. Azken bolada honetan, batez ere Muruak goraka da nabarmena egin du defentsan, eta Eskirozek ere zuloak bikain estaltzen ditu, beraz lana proposatuko duen bikotea dau, eta gutxi galdu beharko du, honi irabazi nahi dion bikoteak. 6. postuan berriz, Zubizar eta Laugarenak eta Bikuinak osatzen duten bikotea ikusten dut. Zubizar eta Laugarena aukera eder baten aurrean da, orain. Mastersonetan titular jokatuko du, Inigo Bikuinarekin gainera, eta esperientzia hartzeko ere, leia barruan batez ere ederra izango da, hau beinatentzat. Atzean Inigo egunak izaten ditu, ez? Batzuetan erregulartxeago aritzen da, beste batzuetan ez du behar bada agindu beharko lukeena agintzen, eta aurrean ere Beñat erasokor ikusten dugu, azken bola honetan partida asko jokatzen, eta gehiago jokatzean nik uste hone egingo diola esan dugun moduan esperientzia hori hartzeko. Eta 7. postuan Rekaldek eta Morga Etxebarriak osatzen duten bikotea ikusten dugu, oratuko dugu, Javi Zabalak lehen mailakoa jokatuko duela, Javi Zabalak jokatu izan balu behar bada beste postu batean jarriko genukeen bikote hau, baina Rekalde Morga Etxebarria gainontzeko bikoteekin alderatuta koska bat berago ikusten du, naiz eta atzo irabazi egin zieten Amiano eta Gabirondori, atzean Aimar Morga Etxebarriak orain gainera kontratua berri du, Amorebi eta Etxanoko atzelariak, eta aurrean, ea Rekaldek zenbateraino laguntzen dion, aspaldi honetan ere konfiantzaz eta ezpaitabil oso fin Dimako aurrelaria, eta ea ze bikote osatzen duten. Hauxe beraz uste duguna, beserieko txapelketa honekin, igandean itzuliko gara, hain zuzen ere, ondo bidean behintzat Peio Etxeberria jokatuko du, Jaka Eskuza, Peio Etxeberria, Landa Norgehiagokarekin.